Ukrainiako gerra, inflazioa eta abar bezalako kontuak direla eta Ogasun Finantza Departamentuak 200 euroko laguntza aktibatu du. Esan beharra dago, laguntza hau ordainketa bakarrekoa izango dela eta 27.000 euro baino gutxiagoko errenta baldin baduzu bakarrik lortu dezakezula. Jendeak badaki honi buruz zerbait eskatuko du, eta eskatzen baldin badu zertarako erabiliko du. 200 euroko laguntza berri hau eskatuko duzu? Ez dut eskatuko, ez. Ez dakat pentsauta ez nek izan, ontsia saldu ez dazu, eta ez nekat nire bez egia esan da. Ez. Zergatik? Ez dudalako behar, eta kontsideratzen dut behar duenak eskatuko duela, ez? Ni adibidez ikaslea naiz, gurasoekin bizi naiz, eta orduan, ez dut eskatuko egia esan. Ez dut behar oraingoz. Nik, lana dakat, lan txiki bat, eta horrekin boldatzen naiz, baina konsideratzen dut ez dela behar, orduan ez dut eskatuko. Alba da, bai. Zertan lagundu aldotzu laguntza horrek? Ikuste, ikasle izan da, askotarako, ez? Ez dakit, igual hemen bizitzeko, diru kantitate on majo bat behar da. Orduan, igual horretarako eta... Erosketak itzezo zenien ez da presizoak altu zuretzat? Bai, badakit altua daudela, baina gurasoekin bizi naiz, orduan, nik ez dut erosketa egiten etxean egia esan. Agian, igual gurasoak eskatu biko bidez, ezta? Igual nire gurasoek bai. Laguntza hau ondo dagoela uste duzu? Nik uste dut ondo dagoela laguntzia, baina familia batzuk uste dut diru gehiago beharko dutela, eta nik uste dut hori begiratu egin beharko zutela, ez? Bakoitzak segun zer laguntza behar duen edo zer nolako dirua dakan, ez? Eta kitxo! 200 euro gutxi da egia esan, 200 euro, erosketak egiten bali dituzu igual, adibez nire etxean laugea, eta erosketa igual, hilabete osorako, diru asko da egia esan, 200 euro, 200 euro gaz, kuleroak eta... Justo. Menos da una piedra, baina Argi dago, ez dugu azaldu behar, 200 euroko ordainketa honekin, zer egingo zenuke? Nire kasuan, ni hemen bizi naiz, momentu honetan, izango zan modu on bat, nire gurasoei laguntzeko, ez? Ni hemen bizi naizela, hori ordaintzen laguntzen edo, bai. Ezakit, etxeko gauzak erosteko igual, ez? Erosketarako, behintzat laguntza hori. Badakigu laguntza hori ematen dabela, 27.000 euro, baino beragoko errenta bat baduzu. Zuk zer egingo zenuke, 27.000 euroko errenta izateko urtean? Non egingo zenukela? Niri gustatuko litzaidake orain ikasten ari naizena nire lana izatea, ez? Musiko izatea, profesionala, esan edet. Baina, errealitate hori da pixkat ez imposiblea ez, baina, utopikoa, igual, bai, ezakit. Kalean joten igual, 27.000 euro aldie lortu. Ez dut uste. Ez da erreza hau, Gaur egun mediku izan da, anestesista dolako zerbait ezakit. Bani oinez dote itzen ez lan, ez dakit zen badiru beharko nuke urte osoan ondo bizi izateko, ez? Baina nik uste dut orain bizitza asko igo dela, eta azkenian esaten dutena, ez? Gua azkenian ez txian gara lau, eta ez dakit bakoitzak ze beharrak dituen. Orduan ez nuke jakin gontxe bertan. Agur, Singapur!